Trabaz beteriko bide luzea zeharkatu behar izan dute ikastolek euskara zabaldu ahal izateko. Asko izan dira gainditu beharreko oztopoak, eskutuan ere aritu behar izan dira urte askotan, frankismoaren garaian alegia. Baina, oztopo guztien gainetik aurrera egitea lortu dute, eta gero eta proiektu gehiago jartzen dituzte martxan geure hizkuntza zabaltzeko. Horixe da Leioako betiko ikastolaren kasua, azken honek umeak euskalduntzeko prozesuan hainbat eta hainbat proiektu jarri dituelarik martxan. Lan handia, baina baita emaitzak ospatzeko jai handia ere. Izan ere, igaro den zapatu honetan betiko ikastolak jai handia egin zuen ume eta gurasoekin batera, jolastokia, musika eta kolorez estaliz. Guk saioak ikusteko aukera izan genuen. Ikastolak bere izaera euskaldun eta euskaltzalea mantentzen badu ere, helburu eta proiektuak estreinatzen ditu une oro, eta beraz, ekimen eta ideia berri guzti horiei aterpe emana izan die, horretarako ikastolak bere mugak gainditu dituelarik, zentzu guztietan gainera, baita fisikoan ere. Izan ere, azpiegiturak berritu ditu, martxan jarri nahi dituzten proiektu berritzaile guztiei leku zabalagoa eskaintzeko. Ospatzen ari garena da, gure berregituratze ikastolaren gure azpiegitura guztiak barriro osatu dugu, eta 10 urteko prozesua eta gero, eta hori ospatzen dugu, ez da? Eraikina guztiz osatuta, eta ikastola gora egin den heinean gure azpiegiturak ere gora egin dut eta zapatuko jaian hori ospatuko dugu. Ikusten duzu moduan badago horra frontoi bat eta hemen ez zegoena. Orain bi edifizio hauen artean estalpe hau dago eta hor ikusten den berri hori piso berri bat. Ondela 10-15 urte hemen 155 ume geratu ziren publifikazio garaiak eta gero, eta ja datorren urtean 500 izango gara. Beraz, hazkunde horrek behar zuen tamainako azpiegiturak, eta azkenean hori da egin duguna. Lehen estalperik ez zegoen, eta ikasleak patiotan, euri egunetan, gitxi zirenean genuken hor barruko patio bat, baina gaur egun kopuru handi hauekin jolastokiak eta txiki geratuta eusen. Orduan, lehenengo frontoiekin, beharrak betezen ziren, baina gaur egun bi edifizioaren estalpe hauen behar izan dugu, danak jolas orduetan eta gainera euri egunetan Euskal Herrian nahi beste euri egiten dozkule, babes bat eta jolastoki duin bat izateko. Urteak daroaguz guk ikastoletan pristi-plasta gozatuz euskara uretan. Orain dugu sasoia benetan buruz bera sartzeko huri sakonetan. Ez daukagu beldurrik ondoa jotzeko latuen indarra dutaldeko. Aliegada garaia euskerantzuteko kantauritik Ebrora. Marigoran kikumbera busti gaitezan batera. Kalian gora, kalian bera, berba egin daigun euskara. Eusko Jaurlaritzak martxan jarri nahi duen 3 hizkuntzatako hezkuntza eredua heltzear dagoela, iritzi kontrajarriak aurki daitezke kalean. Batzuk, umeek, ingelesa, euskara eta gaztelania ikastearen aldekoak dira, eta beste batzuek berriz, eredu hau euskararen kalterako izango dela uste dute. Eskola publikoetan eredu hau berria izango bada ere, ikastola askotan, betiko ikastolan adibidez, aspaldi ezarri zuten hezkuntza eredu hau. Guk bai egiten dugu 4 urtetik hasi eta inglesa ematen dugu, eleanitz proiektu batetan barruan gaudelako, eta inglesa benetan barneratzen dute, ze DBH-en ikasleak ez bakarrik inglesa baizik ikasgaia dituzte inglesez. Beraz, 16 urteekin ikasleak urtetzen dira. Benetan, euskara mail onarekin, erdera jakinda noski, eta inglesa ere gai dira ikasgai bat emoteko inglesez. 16 urterekin, gure ikasle guztiak. Egia esan da, guretzat ikastolen momentuarako
gu betidanik eleanitz proiektua izan dugu, beraz horretan daramagu 20 urte. Eta gainera gure proiektuan argi eta garbi azpimarratu behar duguna dela euskara ardatz nagusia dela. Hala ere, argi daukate, euskerak beti izango duela lehentasuna. Zalantzarik gabe, euskalduntzea da lehenengo pausa. Eta lehenengo helburua eta lehenengo xedea. Euskara eta ni azpimarratuko nuke euskal kultura, dinot. Lehen azpigiturataz egon garan berbetan, guk askotan azpimarratzen duguna, frontoi bat egiten duzunean ez da bakarrik, horren atzean badago euskal kultura, horren atzean ere badago euskal kurrikuluna eta euskal pilota bere garrantzia badu ere. Nik askotan esaten dut, frontoi bat egiten duzunean badakizu 10 metro egin behar baduzu, polikirolegia egiten duzunean agian 5-6 metrorekin aski duzu. Frontoi bat egitea apostu bat da, orduan guk egin dugun apostua. Askotan esaten duguna da, gure helburu nagusia dela euskalduntzea. Azken finean, eduki dezakezu euskara ikasteko sistemariko hoberena, lortu dezakezu umeak hiztunak izatea, baina euskalduntzea beste zeo zer gehiago da, ezta? Eta horretarako guretzat ezinbesteko da euskal kurrikuluna. Euskararekin bakarrik ez duzu euskalduntzen. Sortzen duzuna da euskal hiztuna. Orduan, guretzat apostu nagusia da euskal kurrikuluna. Bere ganatzea amengo giro, amengo gauzak bai. Ikastolan euskara ikastea gauza bat da, baina beste bat da kalean ere euskaraz egitea. Hortaz, zentzu horretan, umeak kontzientziatzeko lan handia dago egiteke, eta hori jakin badakite betiko ikastolan. Badaukagu, hizkuntza proiektu bat eta euskaraz bizi proiektuak, eta, ez eremu kurrikularrean, baizik eta ez kurrikularrean beste arlo batzutan ere, kontzientzia hori sensibilizazio eta kanpainak egiten dituguz, mundu guztiari, unek, senti desan premia hori eta euskalduntzeko. Euskara ikastolatik atera eta eguneroko bizitzan erabiltzea. Horixe da Koldo Tellituren ustez ikastolen gaur egungo erronka nagusia. Hau da, euskara eremu akademikotik, eremu formaletik alegia, eremu ez-formalera zabaltzea, eta argi dauka horretarako ekintza ezberdinak gara daitezkela. Hori bai, borroka horretan ez daude bakarrik. Lagun asko baitaude bidea elkarrekin egiten, elkartasuna une eta ekimen askotan agerian geratzen delarik. Heltzear dagoen ibilaldia dugu horren adibide, ikastolen aldeko jaionek era guztietako lagunak biltzen baititu gure hizkuntza bultzatzen duten ikastolei bultzada emateko helburuaz. Guretzat apostu izugarria da, gainera ikastola hemen bultzatzen da, grabaketan ikusi duzu moduan abesti bat landu dena jaiarako ibilaldiaren abestia da, eta gero gainera nola da gure jai eta guztien artean egindako jaia bat, hemengo guraso asko joango dira gara lanera, beraz, guretzat ikastola guztientzat ibilaldi bat da postu guztiona. Badago ikastola bat antolatzen duena, kasu honetan Bermeoko Elizalde ikastola, baina Bizkaian danok gurea moduan sentitzen dugu apostu hori eta horregatik alden moduan horretan parte hartzen dugu. Hemen basoazorain bulegora ikusiko duzu ibilaldiaren erropak, ibilaldiaren sosketa, ibilaldiaren gauza guztiak. Eta geletan ere, ibilaldiak ateratzen duen CDA lantzen da, beraz, girotze izugarria dago ibilaldia bibira eta eguraldi hau badago, suposatzen dugu sekulako exitoa izango dela, bai. Orain, ikastolen lanari bultzada emateko jaiak ospatzen badira ere, gauzak ez dira beti horrelakoak izan, bidea oraindik ere luzea bada ere, une honetan behintzat helmuga ikus daitekelako, baina ezin da ahaztu beste garai batzuetan berriz, bidea oztopoz beteta zegoela. Frankismoaz ari gara, zalantza barik garailatzak ikastolentzat. Ni ume moduan bizi izan nituen, eta bai, aitaren eta amaren aldetik daukadan transmisioa, ni frankismoren garaian hasi nintzen, eta bai, oso garai gogorra, klaro, han baizan dana militantzia, izkutuan ibiltzea, gu biltzen garenean nire sasoiko jendea ikastoletan ibilitakoa, danak beti komentatzen dugu, golatzen duzu inspektorea zetorrenean, nola tala behar zan Frankoren argazkia, kruzifijoa eta guzti hori, bai, haiek ziren oso garai gogorrak, ezta, eta nik uste dut garai hartan egindako apostua, hori errepika ezina dela, ezta, gaur egunean, baina, jende bat garai hartan euskal kultura eta euskal hezkuntzaren ingurua sekulako sinismena ikizuen eta horren ondorioz, gaur egunean guk hemen gaude, baina bai, ni goratzen dut hori.
gogoratzen duena da inspektorea, hori eta olako gauzak bai, oso barruan daukaguz. Di berriz, hasi nintzen lanean, Franko hil da gero. Eta garai hartan ez egoen materialik, eta geu ibiltzen ginen itzultzen gaur egun, urte asko pasau dira, lan asko egin dugu federazioak eta irakasleok, eta materiala daukagu, eginda, naiz eta erronka berriei beti, eta lege berriei, eta oin euskal kurrikulumari egokitu behar berri do materiala, gainera kompetentziak hain lantzean hasi behar gara, eraz, beti egokitu behar dugu, baina materiala badituguz, eta infrastruktura bat ere badago, non material horiek frogatu eta balidatu egiten ditugu zen, baina badago, ez lehen bezala, ez geneukela euskeraz matematikako libururik eta geu ibili behar izaten ginela itzultzen.